Kaixo, Letizia. Kaixo. Zer moduz? Ondo, bai. Bai? Ba, joan gara elkartzeta egitera, bai? Guazen. Lehenik eta behin, nor da Letizia Jimenez eta zergatik hautatu du leku hau? Letizia Jimenez bi aurren amatxu da, kazetaritzan lizentziaduna naiz eta administrazio eta finantzetako goi mailako teknikaria. 36 urte ditut eta 16 urte daramatza Amurrion bizitzen. Hemen eraiki dut nire bizitza eta familia proiektua. Leku hau aukeratu dut, ordu asko igaro ditu dalako hemen, ikasketa gelan, nire ikasle garaian, eta egia esan beti eman dit bakea. Eta zagatik ez, sorte ona ere eman dit. Horregatik pentsatu dut egokia zela gaur hemen egotea. Zeintzuk dira koalizioaren programaren barruan lanildo nagusiak? Gustatuko litzaidake neurri garrantzitsuenen inguruan hitz egitea, adibidez enpleguan, tokiko enplegu plan bat sortu nahi dugu, sozialki guztioi erabilgarri zaizkigun jardueretan fokoa jarrita. Adibidez, zaintzaren sektorean lan egiten duten pertsonengan, mendekotasunaren sektorean, udal azpiegituren hobekuntzan edo udalerriaren berrurbanizazioan. Eta bestetik, enpleguari dagokionez, udalerriko langabetuen errolda bat egin nahi dugu. Aldi berean, udalerriko enpresekin bilerak egin behar ditugu, beren beharrak ezagutzeko, bai pertsona horien ezagutzei eta prestakuntzari dagokionez. Modu honetan bi gauza egin ditzakegu udal mailan. Batetik, langabezian dauden pertsona horiek orientatu ditzakegu, eta bestetik, udaletik bertatik ere, ikastar horiek sustatu ditzakegu. Etxe bizitzari dagokionez, argi daukagu borrokatzen jarraitu behar dugula etxe bizitza eskubide bat izan dadin, eta hildo horretan alokairuzko etxe bizitzen parke publiko bat eraikin nahi dugu, batez ere gizarte bazterketa arriskuan dauden pertsonentzako, 45 urtetik gorakoentzako, emakumentzako eta gaztentzako. Tokiko merkataritzari eta kontsumoari dagokionez, elikagaien ekoizpena eta kontsumoak koordinatu eta dinamizatu behar da, bai udal mailan eta baita eskualde mailan ere. Eta nola egin dezakegu hau? Bada, gure saltokietan bertan ekoitzitako elikagai eta produktu horiek saldu ditzakegu. Era berean eskolak eta goitzak produktu hauekin hornitu behar ditugu, kilometro zeroko ostalaritza sortu behar dugu, eta noski, azokak eta merkatuak egiten jarraitu behar dugu. Tenemos que seguir haciendo ferias y mercados, que aquí sí que me gustaría enfatizar. Eta hemen bai, azpimarratu nahiko nuke, astelenetik larun batera egin beharko genituzkela. Egun horietan zabalik daudelako udal saltokiak eta bizitatzen gaituzten pertsonek bertan kontsumitu dezaten, ezta? Garraio neurrietan, azpimarratzea gustatuko litzaidake premiazkoa dela gure hiriburura Gasteizera doan autobus zerbitzuaren ordutegiak berraztertzea eta hobetzea. Eta baita ere, Aiaraldetik Galdakako ospitalera joango den autobus zerbitzu zuzena jarri ezaguten ere borrokatzen jarraitu behar dugu. Zer proposatzen du zuen taldeak, euskarari dagokionez, bai konpromisoak edo politikak? Argi eta garbi, udal euskaltegi publiko eta doako bat eraiki behar dugu. Ez dugu lertzen euskara gure nortasunaren eta kultur ondarearen parte izanik, ez izatea mundu guztiarentzako eskuragarria. Ezin dugu ahaztu, semei pertsonak ez daukatela aukera ekonomikorik hizkuntza ikasteko edo ezagutzako betzeko. Uste dugu neurri hau urgentziazkoa dela. Urgente. Eta azkenik, zergatik eman behar dio Amurrioko herriak konfiantza zuen zerrendari? Bi arrazoi daude. Lehena, Amurriarra naizela eta horregatik nire auzokideen arazoak bertatik ezagutzen ditut, nik dituan berdinak direlako. Adibidez, nik badaki zer den Elizaren biribilgunean autobusaren zain egotea, lanera joateko, eta ez izatea non babestu euria egiten badu, bero egiten badu, elurrari badu edo hotz handia egiten badu. Eta bestetik, bermea ematen dian proiektu bat eskaintzen dut, pertsonen bizi kalitatea hobetzeko mesedegarria dela frogatu dena, adibidez nazio mailan duela gutxi etxe bizitza legea atera dugu, lan erreforma bat egin dugu, familiei egonkortasuna emateko, lanbide arteko gutxieneko soldata igo dugu, familien legea ere atera dugu, eta horrek gurasoei aukera emango digu gure seme-alabak gaixorik daudenean zaindu ditzagun. Cuando están enfermos. Eta udal mailan adibidez nire Gasteizko kidea den Garbine Ruizek, udal aurreskolen doakotasuna lortu du, edo Miren Etxebestek, emakumeen etxea Irunen. Horregatik diot bermea dudala. Frogatu egin delako
konbikzio politikoarekin eta gogoekin beste toki batzuetan aurrera atera diren gauzak hemen ere lor daitezkela. Que en otros sitios se han sacado adelante y aquí también.